Pisago loka. Igo! Zertan iztea? Ukari pixain berdet? Bai. Segundo bat? Baina, pisa izeno, talkagazuketa daukagula. Bueno, segundo bat eta hoitxinekua, bale? Segundo bat, segundo bat. Ai, itxengo dago, segundo bat, eta gobitatea dena prestatuko dugu, obainagute. Kaixo, Eugeni, zemoz. Bakaitua komunala garpatu zaitut. Bai, osea, pixa egiten nintzen, eta horret osartu zea, ez dakit, beste presa elkarrizketa egiteko. Zingo jo. Zemuz zaude. Osondo. Bueno, lehenik eta behin mila izako bihortzen etortzea batzuk benetan. Eskerrik asko zuri, onbidatzeagatik, Eugeni. Bueno, nolatan musika mundua? Nolatan musika mundua? Txikitan olerkiak idazten ditun, gaztetxoan nintzala, eta ikasi nun baita gitarra pixkat jotzen, eta behin esan nun, probatzen baldin badet musika jartzen olerki hauei, eta abesti batzuk ateratzen hasi zian horrela. Zerten zentratzen zinen olerkiak idazterako ordua? Bueno, betikoa nik uste batez ere zenbat gaztetxo izan, beti izan maitasuna, baina beti maitasuna mina. Neska batekin, ez da maite, horrelako. Garai horiek aztezinak dira denontzako, Eta guazenera nolatan? Bizitzako kasualidadiak, kontzertu baten ikusi nahi duten, nire aurreneko kontzertuak. Eta esan zidaten, badaz kasuola, zeon pausokako bekaria bat edo. Eta arek esan zien, haidia bilatzen pertsona bat, ez da gizea. Eta esan nun, animatu ingo nahi, zen ikustu nendo horren estatu batutatik, baina, Madrilen antzerkila ikasita gero eta. Eta, sortia eukin nun. Eta gaina protagonista. Hori da. Zelako esperientzia? Esperientzia positiboa eta ezberdina, ezagutz ez tezunean, momentu batzutan gogorra ere bai, eta danetik pixkat, baina polita, esperientzi polita. Bi ura pasatzen dituzten, topera baite, lehenengo filma, eta begotu lehisaia. Esaidazuna gauza bat filmatu eta beste bat lehisaia. Anekdota bat edo nahi dentena? Sekretu bat kontatu bat. Lautellatu filman azkeneko momentu hori, ez? Hortako prestatu behar nola koreografia bat, eta nien naiz oso dantzari hona. Ez naiz. Eta orduan, iritsi ginen nian grabatzea, esan ziguten
gauza batzuk aldatu egin berdira. Eta jarri nintzen, hain urduri, eta hain azarre, eta hain frustratuta, zezaterun ezingo eta hoin, hori aurreneko anekdota. Eta gero, dago anekdota bat, oso divertigarria. Landataz gogoratzen zera, Jago, hori da. Jagok, ez dakit hau kontatu bertu nuke. Bai, nik uste da ez. Etxean, hau Bai, gaina graziosu da, behar gogoratzen bat inba ere. Bueno, geunden 11etako batian, eta batian, Jagok sartu zuen ogi pusketa bat ahora, eta geratu zitzaion hortza ogi pusketan. Eta de repente, Iñigo, me falta un diente. Eta hortza sekan faltan. Eta orduan, claro, disimulatu nahi zuen, arratsaldian grabatzen jarraitu bergen unago. Eta hasi zen, ogi mami batekin, gezurretazko hortz bat jartzen. Baina, bueno, harrapatu intzuten, noski. Oso grazioso izan zen. Eta zer egin izan duten, harrapatu. Ba, nik uste, arratsalde hortan, saiatu ziala berekin altzan gutxiena grabatzen, dentistara joan aurretik. Eta gero dentistara guntzanian, jarri zioten hortza bere lekuan. Hoi, izango zen, okru bat nago izango txistoa lehiaketako grabaketa. Lehenago. Bai, izan zen, grabatzen ez ginean, Bazkaitan nahi ginean. Nezu bat pertsonaiakin, batez ere filmean negara egin nuen. Bai? Bai. Eta hori zergatik. Zure pertsonaia zen umila, lortzatia, eta justo iraki bagopaga musea bat, eta nola zezenen eguz ezin zinela pedala gaudetxe, iraki juntan, eta zu oidea justenia neba Bai, basikan bere sufrimendua beinatek, bai. Eta zemun lanketekin. Ondo. A ber, pentsada urte asko pasadiala, 10 urte pasadiala. Baina oso ondo. Ba, ino nintzen behaiek, baina pixkat zaharrago, orduan igertze zan. Baina oso ondo, Guazenetik buen kalera. Bai, guazen gero, buen kalean tokatu zen. Ba, berdina, deitu ziaten, inoen, pertsonai bat dago, kastin bat ningo izugu, gustatu zitzaien, eta, bueno, beste pertsonai bat inun oso ezberdina. Nahi aizko goazen, aitzukita behar. Bai, bueno, pertsonai gogorra zan ze... Bai, asko sufritutako mutilea. Bueno, labur metrai batela egin zen. Bai, labur metrai desente egin ditut, bai. Esate baterako. Bueno, hain nun... Ez que asko dira, Berdina, esan bat eta hobetetik nahi dezuna. Bale, Bitu, esan bat, oain ikan inork ez hau zeztuna, zen, orain dela bare bat urte, zuzendu nun nik, labur metrai bat, Polonian. Bai, eta oain nik ez dut bukatu montatzia, baina oso guztua nago labur metrai hortaz, esperientzi oso polita izan zen, eta oso pozik nago. Eta musika mundua jarraitzen duzu? Ba, musika eukidetu baina arte, nahiko apartatuta, zer, oain lan dut, ez dakit bakizun, antzerki eskola batean, antzerki irakasle. Ez, Margaltolageren laboratorian, Herreran da antzerki eskola batean. Eta hori, lan desente dakau, eta orduan musika pixkat apartatuta utziet, baina, uda honetan kontzertu bat emangoet, eta badana gogoakin pixkat hartzeko berriz. Bakarka edo musikariak ditu? Egingo dut, pare bat musikariak ditu.
guztuko zaitu. A ber. Ni gomendatuko didazu. Noski baietz, noski baietz. Bueno, mila izko. Zuri. Etortzeagatik benetan. Zuri badakit azkenian asko kostatu zaitela etortzia, baina bizitzan kontua dira, eta plazer bat. Egoetan askoz lehenagotuk hitz egiten. Bai, Ia, lagunak gara. Bai, bera. Ezautu gara pertsona, Bai. baina aspalditu hitz egin beno. Hori da, bai. Eskerrikako etortzeagatik. Zuri eskerrak, Eugeni, mila esker. Bidatuko diago muso handia guga ikusten. Noski baietz, musu haundi bat danoi. Agur! Hemen Eugenin etxetik, venga, adio. Agur!